Argi dago, Osakidetzan OPE eredu berri bat behar dugula, baina eredu hori beharrezkoa da kategoria guztietan, bai espezialista medikuetan, bai zelarietan, kategoria guztietan. Eta beste aldetik aldarrikatu nahi dugu, eredu berri hori gardentasun osoa egin behar dela. Eta ez dugu ahaztu behar, indarrean daukagu OPEa, filtrazioz beterik dagoela, beste aldetik aipatu nahi dut, pasadan astean epaiketara eraman genuen asuntoa eta kontentzioso salaketa bat jarri genuela.